Ni Beñat Zaratzaga naiz, arkitektoa naiz Behark estudioan, Bilboko estudio batetan. Eta oso interesgarria iruditzen zait gaurko jardunaldiak, ez? Oso interesgarria aipatu ditugun gaiak, bai ikusi ditugun adibideak, ez? Nola arkitektura eta diseinua ez lagundu dezake jendea hobeto bizitzea, pertsonak hobeto bizitzea, eta nola lagundu dezake ere eraikuntzak jasangarriagoak izatea. Azkenean ikusi ditugun ereduak oso interesgarriak dira, ez? Ez bakarrik interesgarriak proiektu moduan, baizik eta daukaten kapazitateagatik eredu bezala zerbitzeko, ez? Adibidez guk aurkeztu dugun sistema ere hori da bere xedea, ez? Ez jendeak gure sistema erabiltzea, baizik eta eredu bezala zerbitzatzea beste batzuk antzeko zerbait egiteko, ez? Eta zentzu horretan ikusi ditugun adibideak, Stradelekoa edo oso interesgarriak iruditzen zaizkit, ez? Ematen dizkigu ideia pilo gure lana garatzeko eta azken finean jendearen bizitza hobetzeko, ez? Uste dut hemen bildu garen guztiak hori daukagula xede bezala edo.